Gure eskoletxea Bordelen, Akitania berrian dago, Frantzian. Alsace-Lorraine kale ertzean dago, Palais des Lombrières kalean dago, Zazpi zenbakian, Garoan ibaitik eta udaletxetik hurbil dago, Kaio atetik hurbil, Palais plazaren ondoan, Chez Fred tabernatik gertu, Sel et sucre, Krepe regaren, ezker-ezkerrean. Mila bederatzi berrogeita zazpian sortua, 70 urte ditu. Boldereko eskaletxea elkalte oso handia da, zahara baina polita eta handia da. Sarera, denda, idazkaritza, tabelna, komun, eskualdunen plaza, bulegoa, bi ikasgela, sukalde handi bat eta hauren txokoa ditu. Etxeak 3 pisu ditu. Beheko pisuan denda dago, taberna txibi batekin eta komunarekin. Lehen pisuan ikasteko 2 gela daude, helduentzat eta haurrentzat. Liburutegia eta sukaldea ere badaude. Gainean apartamentu bat da, eta azken pisuan beste ikasteko gela tipi bat da telebista batekin. Horrez gain, elkarteak eskaintza handia du. Euskara eskolak, helduentzat eta haurrentzat. Ibilki menditaldea, errugbia, pilota, musa, abesbatza, dantza, akordeoi eskolak, gastronomia kurtsoak, egia gazte taldearen gaualdiak eta bar. Beraz, euskara ekasi, kirola egin, abestu, dantzatu, kartetan jokatu eta jai egin ahal dugu. Euskaletxeak ez du kiroldegirik, ez du larategirik eta ez du frontoirik, baina hiri erdian dago eta wifia ere badu. Aurten 70. urteurrena da, eta ibaiaren besta eta euskararen eguna beste urteetan baino gertaera garrantzitsuagoak izango dira. Bost hilabetez euskara ikasten dugu hemen, urte hasieratik 6 ikasle gara gure taldean, jende asko dago eta jendea alaia da, kotizazioa edo bazkidetza urtean 24 € da, animatu eta etori.